esaten dugu zulo, ez, hau ez da zulo bat, oso nahiko zuloa zen, hau ez. Zen eta nazio ikuspegi batetik, azken finean herri bat. Nik uste dute oroitzapen historikoa oso importantea dela, ezta? Egia esan Euskaldunon askatasuna lortzeko eskubidea edo geure estatua sortzeko eskubidea ez datza, horren nolabait zilegitasuna ez datza historian, ez? Horrelako historiarik ez duten herriek ere eskubide berdina dute, baina azken finean naziotasunaren funtsa ez baita borondatea besterik, ez? Baina errealitate historiko bat, jakina eta kultura eta bar, baina finean erabakitzeko almenaren funtsa demokrazikoa da, eskubide demokratikoa da, ezta? Baina hau esan da, zergaitik ez zaintzat hartu izan dugun historia, ez? Eta zergaitik ez ezagutu izkutatu nahi izan diguten historia gainera. Euskaldunok estatu bat izan genuen, Nafarroa izenekoa, etzen oraingo mentalidaden araberako euskal estatu bat, jakina, zen orduko Euskaldunez sortutako estatu bat, eta beste batzuek menperatu zuten indarrez estatu hura, eta hori aintzat hartu behar da. Geure historia delako, eta geure historiaren jabez garen eginean nekez izango gara geure etorkizunaren jabe. Testu liburuetan, ikastarotan, unibertsitatean, eskoletan, ez digute erakutsi gure herriak idatzitako. Oso arriskutsua da 1000 urtetako historia laburbiltzea, ezta? Baina egia da, hemen azken finean Euskal Herriaren lurraren eta jendartearen gainean azken finean 3 egitasmo ezberdinen arteko talka gertatzen dela, ez? Hau da, Espainiaren proiektua, Frantziaren proiektua eta Euskal Herriaren proiektua. Eta orain horrela formulatzen ditugu, beste gara historikotan bestela formulatzen zen, baina antzeko 3 proiektuen arteko talka gertatzen zen. Egia da asko aldatu dela talka hau azkenen urtetan, baina gauza batzuk mantentzen dira. Eta 1512an konkistaren atzean zegoena zen Euskal Herritik sortutako proiektu hura desegiteko asmoa, eta horren atzean Espainiarrak zeuden eta gero Frantziarrak ere tartean sartu ziren, eta gaur egun alde batetik dugu Euskal Herrian bizirauteko asmoa, inkluso estatu berria sortzeko asmoa, eta bestaldetik ditugu Frantziar eta Espainiar egitasmo imperialistak, eta esan bezala bestelako baldintzetan ematen bada ere lehia bera da, ulertu behar da. Lehen esaten duen bezala, historia ez digute horrela kontatu, historia horrela kontatzeko Nafarroko erresumaren suertea esan dezagun, zortea esan dezagun nolabait armen bidez erabaki zen. Hortan bataila batzuk eta beste noaingo bataila erabaki horra izan zen. Estatura, beste bitarteko batzuk erabili bazituzten ere, estatura batez ere indarrez desegin zuten, ezta? Gaur egun noaingo batailan ez bezala Euskal Estatuaren sorrera edo berreskurapena, ditu nahi duzun bezala zen finean berdina da, bakoitza bere ikuspegia izan dezakeen estatu baten osaketaz ari gara, hori ez da erabakiko bi armaden arteko lehia batean, zorionez, ezta? Beste aukera bada, termino demokratikotan erabaki behar da. Eta hain zuzen ere, indartsu, armaden arteko konfrontazioetan eta indarren araberako konfrontazio batean oso eroso, ez orain baizik eta zenengo mendetan sentitu diren horiek oso deseroso sentitzen dira eztabaida demokratiko baten aurrean. Azkenengo hamarkadetan terrorismo eta antiterrorismoen arteko lehiaren paradigman. Hortik ez dute atera nahi, eta nabarmena da gainera Euskal Herrian sortu diren mugimendu eta ekimenen eta urratsen aurrean beren ezerosatasuna eta beren urduritasuna areagotzen eta nagusitzen ari dela, oso beldur direla eta ez dute horrelako paradigmarik baztertu nahi, ikuspegi demokratiko batetik onartu beharko luketela denon onerako dela alde batetik gatazka eta konfrontazioa gainditzea eta bestaldetik demokratikoki erabakitzea. Hor teorian inork ez luke galdu beharko, denok errespetatzen baldin badugu oinarri bat, eta da herriak erabaki behar duela eta ez beste inor. Estatu izan ala ez. Hori oso oinarri demokratikoa da, oso oinarri justua da. Eta gainera, aurretik izandakoaren